Kaixo, eguerdion, ongi etorri. Pentsatu duzu ezertuko dezuten? Ba, oraindik ez. Ba, bira, fijatzen baldin bazeratera, hor dakagu plater berezi bat, dana bertako produktuekin egindako entxala da. Guztiz errekomendagarria, bertakoa, temporadakoa... Bale, ba, holako bi? Bale. Holako bi? Oso ondo, oso aukera. Bale, ba, mil esker. Eturi. Ba, bertzen muzagon, eh? Bai, barkatu, zera dateko? Ba, ura. Ura, bai, bale. Ea zen muzagon janaria. Bale, ba, hemen entxala da. Barkatu, baina ez dut polietileno hidrataturik nahi. Bale, bale,